Bueno, kaixo, bianako gurasuak, ointxe bertan izan duen zuen seme arabekin, eta, bueno, mundiela dia. Hortxe pixka bat euskera, azta nire, nik euskararekin izan du garrepan, eta azta pixka bat itzeiten izan du gara. Oso gustora, esan oso jende jatorra, eta euskalduna, gure garrantzitsuena, gaina proba batzuk eta egin beti inarazi, baina hau ingonetan nire tokatu zait, eta bueno, ondo, pasatu gomen ordu terdi, eta oso gustora, gaina euskera, eta hori da garrantzitsuena, ezta? Bere garaian hartu zenuten erabaki hori, onate ekartzia aurrak, erutzen ikastolara, oso erabaki ona, eta fruitu hemen ikusten da, jende gaztia, ja txikitatik euskeraz, nahiz eta zuek igual kasu batzuetan euskaldunak ez izan, bueno, horrek ere badu izugarrizko meritua. Eta, bueno, zer esan, aurrek euskaldunak, zueko bainik ez, baina beti badagoela aukera ikasteko. Nik ere ikasi behar izan duen, Ameriketan ikasi nuen euskara, gero bat etorri, 7 urtekin, hemen ere galdu nuen, espainolez eta ikasi behar izan duenolako, eta 30 urte nituela hasi nintzen berriz ere euskaltegian, izera eman, eta entxe nor, eta deklina gehiak eta gauza guztiek ikasten, eta berriz ere berrezko eratu nuen baina. Orduan, bueno, gaztea esaten bezala, nunca es tarde, así que animau, hartu goxo, prisari gabe, aurrekin ere, bueno, bazut aukera, internatzeko, hitz egiteko, eta azkenean eskertuko duz ez, hizkuntz politia da, oso aberasgarria, eta komunikatzeko tresna izateaz gain gure herriaren zati oso garrantzitsua. Orduan besterik gabe, animatu, kristolan induzu baina arte, baina handikan asko dago egiteko, eta eutxiko aieri eta jarraitu, bale? Venga, ondo izan eta muxo handi bat.